lau egun herritik atera ginela. Bazeto zela eta norbaitek aurre egin behar. Hasieran gehiago ginen. Baina haien abanguardekin topo egin genuen. Kriston sarraskia. Eta gu ez dakit nola atera ginen hartatik. Hildako bati hartutako granada eta bala bakarra pistolan. Zer egingo dugu? Hola kontatzen zidan aitak, moteldu zutela fasisten sarrera herrira. Ustez, minaz, jositako bidea, da bera atxilo, tiroa besoan jasota. Gerra ondoren, etorri ginen gu ona bizitzera. Berrogei urte baino gehiago, eta ere nire ama egunero larritu egiten zen, ditxosozko sirena jotzen zuenean.